Florian! Uno, Mikel! Zer moduz? Ongitazu! Etorri zaitez honea pixka, venga, torri mendikan. Bai, ados. Hitz egingo digu, bai. Torzen naiz. Kalostrape, zergatik izen hau? Eta hemen, Bai. aurkitzen zira, beraz, Baionako txikiko Sant Andreas plazako Elizako klaustro oia. Eta 16. mendekoa izan da. Nola sortu zenuten hemen kalostrape hau? Ez hori jakin behar duzu, AEKako proiektu batean sartzen dena. Bai. Beraz, egoitza osoa AEKarena da, badu konpromiso bat euskararekin. Eta erakusketak badira hilabetero, gero animazioak egiten ditugu, liburu aurkezpen batzuk, film aurkezpen batzuk, kontzertu batzuk. Aizu, Florian, gustatuko litzainak ez zuen pintxo bereziren bat edo probatzea? Joetan algira zu kaldera. Bai, posible alda. Bai, Venga, bagozen. guazen. Ea zer egiten didazun, Florian, cuidao. Ze pintxo prestatuko didazu, Izanen da sasoi hontako pintxo bat. Bada ogi berezi bat, ogi hartuarekin den, ogia jarri dugun labean. Pesto eta mozzarella. Pesto eta mozzarella. Eta itxasudare eta tomate. Kalera aterako naiz, ea Baionako jendek zer esaten duen. Zego, xua zitxura! Kalostrape jatetxeak lortu du nire kalitatezko seilua. Hortxe, gora Kalostrape, gora Florian! Eta baionatarrek zenbat jakingote dute turrari buruz? Orain bai, pintxon bila joango naiz! Egunon, bikote, zer modu zaudete? Egunon! Ui, lehen da biziko gauza pintxori begira, egunon. Lasai, hitzegin, zuk hitzegin, lasai. Gustatuko litzaizueke bat probatzea? Bai, kuidau, klaro, horrela, ez? Kuidau. Kamera bat eluzaik eta naturaltasunez zibili behar dut. Galdera bat erantzuten baduzue ongi pintxoa zuentzat, bai? Nola deitzen da Turreko mendiko etapetan deabruz jantzita txirriundulariak jarraitzen dituen gizona? A. Didi Senft, B. Fernand Aguero, eta C. Henri Desgrange. Zenitaz Alemaniatik edatoz, ez? Bai. Nola kontrolatzen duten turren asuntoa? Naizu nik zerbait esatea berari? Zein? Sole, urepeleko auzapeza. Apeza? Alkatea. Alkatea. Iepa, kaixo alkatea. Zer modu zaude? Zeinek irabazi zuen lehen Frantziko turra? A. Maurice Garinek, B. Lucien Portierrek, edo C. Fernand Aguero. Bai, hala da! Pixka bat provokatuko diot, a ber. Ze txirrindularik irabazi ditu turreko etapa gehien? Indurain! Ez. Entzun, hiru erantzuna dituzu, baina oso ongi dago Indurain. A. Mark Cavendish, B. Eddy Merckx, edo C. Jacques Anquetilek. Eddy Merckx. Alaxe da, Eddy Merckxek irabazi du! Zuk zer esango zenuke, Indurain? Noiz ospatu zen turra lehen aldiz? A. Mila bederatzi nervioak dira zuzenekoak. Ados. A. 1900 urtean, kostein zait. B. 1905 urtean. Eta C. 1903 urtean. 1905 1905 horreri. Bi kendu ezkero zer da? Bai, gogoratzen dut orain. Orain gogoratu zea. 1903. Bai, orduan hartu. Ea goxua dagoen bai ala ez. Seguro bai ez. Biziki hona da. Biziki hona. Goxu aldo. Bai. Eutxo horreri, aio, gero arte.